Ireki ezazu atea, kanpuan naizta ireki ezazu jaiki, ate onduan nagoni. Ireki atea entzuten ari garen kanta, Guria ostatua, diskoa plazaratu du Ruper Ordorikak, 11 kanta dakartza, oñatiarraren lan berriak, gehienak gainera berak idatziak, New Yorken grabatu du diskoa, eta Elkar diskoetxearekin argitaratu du. Ruper Ordorika, egunon eta ongi etorri. Eskerrik asko. Udazkenean dator diskoa, baina esaten duzu udaberriko proiektua dela disko hau, Guria ostatuan. Luzaro ibiltzen dut asmo horiek, eta egia egun batetik bestera udaberrian erabaki nuela honetan sartzia, nahiko berandu, susto galanta eman niela diskatxekoei. Betiko estiloa, betiko Ruper entzuten dugu disko honetan, eta hala ez balitz, non dago aldakuntza, non dago Ruperren matiz hori? Nik uste gehien irauten duena dela nire hasierako nahi hori, ez? Hitzekiko zaletasun hori, eta kanturako, da musika zale naizen aldetik basieratik bazien aniztasun batzuk estiloan, eta nik uste horrek dirauela, baina disko aldaketa haundiak egiten ditut neronentzako, ez dut espero jendeakola hartzerik ere, zen eta askotan gauza anekdotikoa dira entzuten duenarentzako, irauten duena da kantua eta horren alde diardu. Odan diskontan nire asmo handiena izan zen, naiz oso pasadizo txikia iruditu kontrabaxuarekin egitea, nik uste dela disko isisaikutu alden horietakoa, oso deno batera grabatzen dugunez, olako instrumentu batekin grabatzea, mikro batekin esan nahi du beste musika guztia ere horti sartzen dela, eta manipulatzeko tarte gutxia guzten dizu, behar da dena batera izan, da horren banindoan olako zerbaiten atzetik gauza oso bakizu, hurbileko, eta horretik erabaki nuen han egitea, ni laugarren diskoa dut Estatu Batuetan, eta grabatua, eta musikari hauekin bikin askotan aritu naiz, da batekin lehena, kontrabajoa, Tony Escher, eta gero formalki baditut nire tripiak, ez nire ibiltzen ditudan nire gauzak, nik uste dut badiren kantu batzuk sekulan ibili gabeko esparruetan sartzen hautenak, gehi nire lan gehiena izaten dan orain kentze aldera, kantuak borobiltze aldera. Esan duzu, kontrabaxua bai, protagonista zenbait pasartetan, zure kantuetan, baina teklatuen oi hartzuna ere hor nonbait entzun dugu, ez da? Ez dakit berrikuntza bat ote den Ruperren unibertsoan. Neure ikuspuntutik bai, badakit prentsak hori atera duela hemendan, baina erabili izan ditut tekatua lehenago ere, eta Jimmy Saftek joak, baina sekulan ez astapeneko sesiotan. 3-4 ginen, piano ere bai, jamon, burlitzer, bakizu, tresna zarroiek, eta danok batera, eta hori bai da berria nietzako, sekulan ez dut izan pianista bat, edo tekla jole bat, oinarrizko sesiotan bai. Gero vibrafono ere badago, aurreko diskoan lurrean etzandan erabili nuen, nire bateria jolea oso vibrafonista ona delako, berandu deskubritu dut, eta asko maite dudan instrumentoa da gainera, kontrabaxuarekin batera, orduan hori egin dugu bai. Guria ostatuan, nondik nora izen hori? Diskoari paratu diozuna? Antxe, egin diate retrato bat hemengo egunkari baterako, eta Castillo plazan onduan, nola esatu zuezu, Gazteluko plazan onduan, bada Guria ostatu bat. Konturatu naiz ia herriero badagola bat, ez? Eta
Azken gauza izan da. Lehenago martxo aldera edo nintzen Carmel Ortiz Delgearen tailerrean, pintore handia, pitorixakoa, bueno, berez Aretxabaletakoa da, gaur egun Gasteiz da, baina lehen herri batzen, nire mutiko denboretan herri batzen. Eta bere tailerrean egon nintzen da, kuadro ikusi nuen baitu 2 metro antxu, ez? Eta esan nion, Carmel, utziko idatzu argazki bat ateatzen da, hori ukidut buruan diskoarekin, baina izen burua azkenean jarri nion, hori zan gure ostatua bainatin, ni herrian, eta beti hor elkartzen ginen, eta orduan pentsatu nuen borobiltzen zala badago kantu bat Prezeski hori aipatzen duena kantua, taberna hori, mirariaren zaideritzana, eta orduan hori ditu zitzaidan biltzen nuela, bakizu, babesleku hori, eguneroko gauzen gainetik lagunekin egoteko txoko hori. 13. diskoa bakarka, ez dakit, galduta daukagu zenbagarrena den ere. Beira, hainbestetan esaten dute, berez da 14. bakarka gehi 2 zuzenekoak, izango litzake 15., 16., baina ez dakitzen, eta nietzako bakizu esatatako 3 trukurenak oso disko importantea dira. Batzuetan konsideratzen ditut oso nireak, eta ez dakit. Bildumak eta gauza batzuk esatute 22, beste batzuk 13, beste batzuk 15, ez dakit. Gero, letren sorkuntzari dagokionez, letra gehienak zureak dira, Ruper, komposizio gehienetan, baino zenbait kantutan ez, beste autore zenbaiten hitzak ekarri dituzu, zureak hartzen dituzu sarritan, Joseba Sarriona Indiarenak esate baterako, eta disko honetan ere badira. Bai, badira 3. Bueno, albezala hiltzen naiz ni ere, eta halako batez, poema hori Konserba Fabrikaren aurrean banuen seinalatua argitaratu zenetik duela 20 urte baino gehitxuago. Eta hori izan bezala, neguan kantu hori, testu hori ikusi, eta sentitu nuen oraingoan bai kantan ezakela, eta hola segin nuen, beste gabe, badaspalditxo ez dudan sartzen Sarriren testurik, eta hau gainera etorri zitzaidan. Sarri mitoa ezagutzen genuen, orain Sarri pertsona ezagutzen dugu, agian zuk aurretik ere pertsona hori ezagutzen zenuen, ez dakit Karibera zenbaitetan egin duzun bidaia. Bai, ezagutzen nuen mutikotatik, unibertsitatean elkarrekin ibiltzen ginen, da nire 2. diskuan, 83an, pentsa, lehengo mendeko, 83an, argitaratu nuen 2 kantu bere letrekin. Artean preso zen, Alberto Cairoren bizita, da galtzetan gorotzeko koplak, eta horrek esan nahi du 80koak edo direla, apotxe taldean ibiltzen ginen, da beti izan dugu harreman estua. Urte batzutan galdu nuen bere aria, baina gero berriro izan dut aukera, eta nik uste pausu, bueno, disko bat egin nuen goguan ekikuzu osorik bere letrekin, memoriaren mapan, eta orain dakizunarekin irakurtzen baduzu diskori, igual beste modu bat ikusiko duzu. Seguro bai, konserbaren... Baina esan dezagun, nire ustez, da, olako, ez dakite, dirudi hau den beste pausu bat, nola baitea, argitasun batea, edo bera agertzea, lasaitu egiten hau. Kontserba Fabrikaren aurrean zer kontatzen du Sarrik, zer kontatzen du eta zer kantatzen du Ruperrek? Berez ez poema guztiz irregular bat, horrek eskatzen du forma berezi bat kantuan, baina nik uste baduen zehaztasun berezi bat, badirudi ezote den, hau kantu biografiko bat, eta sentitu aspaldin bazeola kantu bat hor. Entzun dezagun apur batean, Kontserba Fabrikaren aurrean. Diaritxa solatuko nau, esan nion, Konserba Fabrikaren aurrean, arain buruak zapaltzen gendela.
da bere alerneatu zen, kalatxoriek janadiate bihotza, utxik daukak esan zidan kontserba fabrikaren aurrean. Aspertu egin naun ez dinate unarririk, portu honetan gelditzeko nioen. Arrain burua zapaltzen geundela. Orduan malko bat begitik zeriola esan zian. Konserba fabrikaren aurrean eta horrelakoak bezala beste 10 kanta osatu dituzu, 11 lan guria ostatua zure azkeneko disko honetan, dena den honetaraino iritsi aurretik sortzailearen lana dago, ezta? Nola hasten zara letra batekin, musika printza batekin, zein da hasiera, zein da sormenaren hasiera hori? Kasu honetan, esatatuko testotik abiatzen naiz. Kasu honetan bai. Bai, baina excepzioa da. Bestetan gehienak doinuak dira eta horretan isisa etengabe ibiltzen naiz. Neure konzertuak eta ez dauzkadanean saiatzen naiz ganbara betetzen, bersolariek esaten zuten bezala. Eta dauzkadan ideiatxoak eta hortarako egia esan isilune bat behar izaten dut, toki bakizu, bazterrean egon, apartean egon. Eta hola, eta gauza horiek biltzen ditut, hola izaten da, nire joera gitarrakin, badut grabagailu txikitxo bat, bakizu, zuek erabiltzen dituzuenak entrevistak egiteko, eta hola. Eta gero, nire gauza izaten da, badut hor konexio handi bat, nire laguntzarrakin Alberto de la Casa, mugalaria izatea nire taldean urtetan ebilidan eta diskoetan. Eta horre badu estudio txiki bat, hor Bitor izan Gasteizen abetsukon. Eta nik deitzen du nire esparrina, bakizu nola boxeolariak izaten duten kontrario bat, pilotariek ere bai, behar dute arerio bat aitzeko, sakeak eta zera. Eta orduan berari kantatzizkio, ideia horiek, zaten behira ze kantutxo egin dudan. Alberto, ongiari naiz. Berak ez du, bakizu doai handi hori oso jende gutxik duena, ez juiatzeko, ez juzgatzeko. Eta orduan egiten duguna da jo, elkarrekin. Teatzen du bajo bat, azten gara kantu hori hotzen, eta orduan nik tonoak, parteak, oidena, azten naiz, ja. Eta iruditzen zait, ezagutu zenuen nola errebelatzen ziren argazkiak lehen. Garai batean, bai. Papera sartu olako likido zea batian, eta papera zuri izan, orduan, argirik gabe, argi gorri horrekin, eta olako batian errebelatzen zen. Hori da. Beste batik kantatzen, hori egiten dut eta gero ja estudiora, eta gauza bat esan behar dut baita handik etortzen naizenean, oraindik lan asko egin behar izaten dut hemen. Egin duen parte bat Victor Sánchezekin elkarren estudioan, eta biolinak sartu, mandolinak Arkaitz Minerrekin, eta gero hemen azkaraten aparruan bukatzen ditu diskoak, nahasketak, masterizazioa, nire nahiarekin, Jonanekin da lan asko izaten da, politia, lan sortzaile. Bai. Dena den, grabazio nagusia, diskoaren muina New Yorken bai. grabatu zenuen, eta zu gauzak oso prestatuta daramatzazu, pensatzen dut, han musikarien, artista handi horien ekarpena momentuan etorriko dela, eta ongi etorria izanen dela, ezta? Hori egun gutxitan gobernatu behar izana, hori ere lan handi izango da. Bai, naiz, dagoeneko badudan ohitura hori, beti hola grabatu egiten dut hemen ere bai, ona etortzen dienean, baina bai momentu handia da niretzako gutxi gora bera 2 egunetan egiten ditugu sesioak, eta gero oberdubinak esaten dana, gizu gitarra sartu eta holako gauzak,
Bai, zintara egiten du, aldan neurrian asko maite dudan teknika. Ez dute baztertzen guztiz kontrako bidetik diskon bat egitea inoiz, Asko maite ditu disko beste produkzio klase batzu bakizu. Makinekin harreman handiagoa dutenak. Baina gero baliatzen da momentua eta beti nahiago dutola, egotia musikariekin da zorabi hori pasatzea. Teknologiaren garai hauetan zuk oso bestelako apustuak egiten dituzula oraindik ere, ezta? Esan dugun bezalaxe, 11 kanta biltzen dituzulan honetan eta beste kanta bat, beste abesti bat entzuteko parada izanen dugu segidan entzun dezagun. Amar negu, hau izango da superbenta hit berezia disko honetan, ez da? Esasoi hauetan, zaila. Bueno, ez badu olentzero gartzen bere. Eta hortxe bibolinak entzun ditugu, Arkaitz Miner, artista hundiaren bibolinak ziran horiek, batetik bestera zurekin ibiltzen den mugalari esan behar nuen. Bai. Bere arregloa da gainera, hori importantea da, ez dena idatzia egarri baitzun da. Egia esan erdi joku bat bezala hasi zen hau, aspaldin ibiltzen garelako hizketa nola egiten ote ziren soka arreglo txoiek, ez disko bakizu garai bateko musikan, eta behiran oraino sesioa Donostian grabatu genuen da ikusgarri izan zen bere lan, parregura ematen dit, oraindik entzutiak, badu osotasun berezi bat, oso lan politia egin zen. Egundainoen naiz ez ahaztu, orain non ote zarazu, edo non zabiltzala ere zure berri jakin nahi nuke. Ni hor zehar ibilian nauzu, mahai bakartian eta ganbara itsuan. Berriz ere Ruper barrura begira bereziki, gehien bat... Kantu, nik uste izisa arketip bakizu dala estilo bateko kantua, hori egin nahi nuen, kantu zaharren zea batekin ere bai, eta baina asko hazi da kantu, bai, gauzako gertatzen dira, oso kantu xumea zen, hazi egin da. Aldatu eta eraldatu egiten direla, ez da? Zuk sortu eta gero beraien bidea egiten dutela bestiek. Astekoz eta behin grabazioan, gero kantua gartzen du bere bidea, jendeak osatzen baitu, batzu maite ditu eta ematen die, hakizu, gaurkotasuna beti. Beste batzuk hor gehatzen dira bazterrean, da gero halako batez berpizten dira, bai. Hala izaten da. Oso ongi, Durango hortxe ateioka daukagu eta pensatzen dut Durangoko azokan ere egotekoa zarela edo horrelako anabasa horiek ez dituzu bat ere maite? Mutikotan ni autostopez baten nintzen Durangora eta asko oso momentu ona pasatu ditut, liburu oso onak topatu izan ditut hor,
baina urte luzetan ezin izan dut, hainbeste. Eta orain, aurreko diskoan ere joan nintzen sinatzera, esperientzia tripi bada, zaila da, baina zerbait ulertu nuela uste dut, eta aurten ere joanen naiz, sinatzera. Liburuaren eta diskoaren azoka, ez da? Azoka, bai. Musikak ere bere toki nagusia ere hartu duelako azoka horretan, ez da? Beti izan du, mutiko, ateatzen ziren disko apurrak horre goten ziran, eta orain are gehiago, zama handiago hartu du, pisu handiago esango nuke, hobeto esan da zen, eta dena itzulikatzen da Gabona galdera, ez, Guberritan, eta ez Euskal Herrian bakarrik, munduko disko guztiak agertzen dira 2 hilabete hauetan, Lehen bazen San Ferminen araudia, bakizu. Ni hasieran dakit apoiak edo ertzainak edo zikatri, ateatzen ziren diskoak, askotan udaberrian ateatzen ziren, da esaten hori zen, San Ferminetan entzuten zan kantuak horrek joko zuela, uda guztirako, hori izaten zan baremoa. Baina hori dena ja zehatu da. Arrakasta izanen zuela plaza guztietan, ez da? Udaberriko merkatua desagertu omen da, bai. Beraz, udaberrian sortu, baino udazkenean dator benetako arrakasta, ez da? Arrakasta. Bueno, ez dakit, Durango artisten aingeru guardakoa ote den, baino izenburu horrekin ere kanta bat konposatu duzu, aingeru guardakoa. Ilargia lurretik iesi dabil, mundu honetako arrangurak ahaztu nahirik. Aingeru, guardako aingerua ez zaitez nitaz ahaztu. Erlijioarekin apur batean zerikusia dauka kanta honek, zer da? Hori asko esaldia da, erlijioarekin. Harreman oso urrutikoa daukagu. Nunbait irakurri dut disko holistikoa osatu duzula. Oino. Zer gauzak, eta nik egin gabe. Aingeru guardakoa nire kalian badago, santutxo bat, hola deritzana, eta goguan eukiko nuen kantu hau egiteko. Bueno, holistikoaren adiot, zure elkar argitaletxeak bidali digun promozio horrian, Ruperrek maisu batek bezala lotu ditu lan holistikoago bat lortuta. Hala dio, beraz, holistikoa, ez da, eguzkiarekin zerikusia daukan, baina kanta honekin ilargia ekarri nahi izan duzu lehen planora, ez da? Eta aingeruak. Lehen entzunen dugu kanta hau. Ilargitik lurrera eta oinatitik etorri zaigun artista Irrintzi Dorrera, Iruñera, Ruper Ordorika gaurkoan. Oinatitik esan dut, beste leku batetik esan behar nuen, euskal geografia txiki honetan edo zintokitan bizi gaitezkelako, ez da? Zuzen, bai, gure hiria handi hontan. Baina iparraldean bizi nahiz, bai, Nafarroko mugetan. Bueno. Bai, eta batetik bestera aldan neurrian, nik behar izaten dut. Dirudienez. Bueno, zure saltza txikian ere ibiliko zara iparraldean bereziki kantatzea maitu dutelako han, eta oso artista hundiak direlako. Baita herritar xumeak ere, ez da? Bueno, oraindik bada ze hori, baina hizkuntzaren egoera ez da batzuetan
ikuste duzu babesleku bezala kantua, ez oraindik ezaugarri bat bezala erabiltzen dutela, baina bai, kantari handiak badira. Esan dizuan bezala, aspaldin jotzen dut hango aldera, eta kasu honetan bizitzen jarri naiz, bai. Ez dakit, Martin Larralderen arrastorik ikusi duzun, ez da? Ba, ikusi dut. Saratik nahiko gertu dagoelako, ez da? Ikusi dut, baita ikusi dut. Uda honetan kantatu nuen bere herrian, bere elizan, bere auzuan. Elizaberrin, Azparnen. Eta Iruñera, Nafarroara, noiz etortzeko asmoa daukazu? Nahi nuke, iazki zen. Zure lehenengo kontzertuak ikusi ditugulako, non izanen diren, baina... Eta Iruña... Usurbilen jo duzu, Ermuan ere, Soraluzen joko duzu, Bilbon, Donostian, eta hortik aurrera pensatzen dut urrengo urtean. Gasteizen, Bizkaian, bai, pare bat, baina segurki etorriko naiz, noizbait Iruñara nik uste dut lehen da biziko hilabetetan. Ez dakit nun, egia esan, nahi nuke, bai, Iruñan. Azkena Iturraman izan nintzen bakarka, eta azken diskoarekin Gaiarren ere bai, baina ez dakit orain nola ibiliko garen, ez dakit... Beraen taldearekin ibiliko bai, nahi nuke taldearekin da diskoa presentatzen, ez da? Hori da, diskoa bardatza hartuta, bai. Guria ostatua, amaitzeko beste kantu batekin, agurra Mare Nostrum, zergatik agurra despedidie kanta honekin? Ez dakit, beste kantu nik uste oso, bapatean kantatu nuen hola, eta badu giro handia, ikuitzen du, alde batea ikuitzen du, zaila zitzaidan gai bat, egunero albiztetan entzuten dugun arren, ona itxasoz bestalde etorri nahi dutenen tragediat, hola esan dezagun. Eta, horregatik, nik uste ondo erakusten duela diskoaren girua, eta hola xe. Mediterraneo itxasoa infernu bihurtu delako, ez da? Askoentzako. Mare Nostrum kantuarekin, agurra, oso kerzpanago beste lagun batek idatzi duelako kanta hau ere, ez da? Sarriren kasuan bezalaxe, nori izan da? Ebalina Zasoro, baina hau etzen kanturako, hau aldaera bada, bakizu, nik ekarria kanturako. Oso ongi, Ruper Ordorika, Guria ostatuan, 14. diskoa plazan, mi esker honitz gurekin zuei, izateagatik, eta badakizu hau zure etxea dela. Mila esker, eskarrik asko. Bueno, zurea ostatua. Euskal Herri irratia jo eta ongi izan. Gauza bera. Estimatua. Eraman behar jendeura, gainalean sortu gabeak daramatza, amakume altzoan gizonak amets batean, zer diotzaz eta kresalaz mela eginda, zapatia faltsuak karelean gatza.